Nazioaren eguna. Egun askotan egon da gurekin eta gaur bere azken eguna da. Gure ideia esan ditugu. Eloketa behar ditugu. Semaforo gorria. Ezin da pasatu. Futaren dara, goaz. Aula txafi. Dojae aita. Da. Fruta Soy Chafi, frutero, aquí en la frutería Cueto. ¿Qué te conoce? Nada más, ¿qué voy a decir? Zagaia, erosi ditugu. Gitzaine ondaitu du. Eta hartu dut tiketa. Orai, arroskia oaz. Zartelarekin ohartuko. Zenbat poltsa. Asko pisatzen duten. Eta eskolara eraman behar ditugu. Banderina, guk ringutugu. Merendola prestatu dugu. Eta lofio di. Opariba ekari diugu. Asko maite dugu. Rofio.